Sustrai eta Sumai sukaldariak zirezte. Azken teknikekin haragi artifiziala egiten aldela jakin berri duzue. Sustrai zure ustez asmakuntza honek ate hainitz idekiko ditu. Sumai zuk aldiz ez duzu ala uste. Sustrai hasita 3 abertsu 10 tipia. Mundura sortuak bi, sukaldari mota, ondoren Michelinek emateko nota. Jendea ona dator, ezinala konta, edatera litroka, jatera kiloka, ta azietan zer duen, etzaio inporta. Baina hola zozotzat hartuko gaituzte, haragia faltsutuz zientziaren truke. Nik lehengo bidetik segitu nahi nuke, zukortara sartuaz alaxe dut uste, plastikozko izarra merezi zinuke. Egia esan ez dut, nik izar beharrik, mundura ez baita sortu, olako izarrik. Naiz eta jendea joan, gaixotu xamarrik, haragi artifizialak, ez du ezer txarrik, naturala behar du, fakturak bakarrik. Naiz berriro zer nahi didazun errana, naiz ni hurbilduko orain zure gana. Bakoitzak sukaldean denbora darama, jakisanoa eman goxe denan gana, neretzat hori ere bada nere lana. Nik badaukat sormena, ta irudimena, famatu baininduten munduan barrena. Berdin da haragia, berdin da jatena, izan naturala zen artifizialena. Hemen diskursoa da, importa